Bueno, hainbeste urtean, hainbeste programa eta 5 urte igaro eta gero, jende oso berezia pasa bertatikan. Bai. Bai. Asko. Ez dakit, zaila esatia batekin gehatuko zinaten, baina ez dakit. Hainbeste jendekin ez dakit. 3 laukote bat ola pasadian agola xelebrekor barruan gehatu zaizkizuenak. Bai, batekin ez gara geratuko. Baina, izen batzuk esatearen... Bai. Bueno, askotan aipatzen dugu katxinarekin sekulako parreak egin dituela. Katxina hemen pasagoan, bai. Abaita zer moduz? Artista hautza. Bere, arekin hegazkinan ibilitakoa gara gu. Kontuz. Eta oso ondo. Biziri gaude baina kontuz. Parre egin genuen asko. Asko. Guke, bai, hemen abakaldua prestatu genuen elkarrekin. Bai. Egun polita izan zen, bai. Bai, gero parre egin genuen beste bat izan zen, Xabi horren txukun ikusten duzu, baina baldar xamarra da. Bai, txukun da. Bai, baina baldar xamarra da. Nireak kontatuko dituzu. Bai, zureak. Eta behin, hola... proa bat iten ari ginela eta irabia gailua hundi bitako batean, jogur edo smoothie moduko bat edo prestatzen ari ginela, eta irabiatu bat. Ondo prestatu. Hartu zuen gero irabia gailua, eta azpiko askatu intzaion, eta goiti bera dena. Kuxia dia. Eta zuena zuzenekoa da, guen belaurako gertatzen eskibatuta ditu, mostu, eta mekatxiz lama. Alde hundanetan aurrera jutak, kuxia diakine bai. Baina zuena zuzenekoa da, horrez da. Hortxe galditu zen. Bai, hortxe galditu zen. Gainera egun hortan neuzkan galtza... Argixamarrak eta hor nabarmentzen zen dena. Aze kuxia dira. Gero adibidez, asko estimaten ditugu baita ere, zuzeneko plaza bat ere bada bi bazuek gure sortzaile eta artistentzat musikariak, idazleak eta errezitatzen dituzten momentu horiek. Edo adibidez, ez dakit bat esate aldera, Petxi izango zen azkenetako abestu duena, ze ondo abesten duen, Petxi bezala. Bueno, STR taldekoa. Bueno, zuzeneko abestiak abesten dituztenean hori oso momentu derra izan. Dantzariak ere bai etortzen tezkigunean, abeslaria... Bi hori hemen beti guztatzea, Xabier, barkatu mostia, baina esatik detenean jope, musikariak etortituta, gitarra nundaka. Zerbait. Zeo segarri honea, Zukaldean ere bat egiten da, ez da musika. Bai, bukatziakoan, dana girotzeko eta, Dudi gabe. Eta horre bai, bakit jende asko pasatzea berezia, momentu oso berezikin unkigarriak esango duen. Ez dakit, zein izan dan igual gehienen kuti zuena hor, ez dakit... Bueno, nik esango nuke guke gaur egun orain ja ez dugu egiten, baina bagenukan korapiloak izeneko atal bat, eta hor osasun mentalari buruz hitz egiten genuen, eta hor jendea asko irekitze zen, eta bakoitzak bere pasatakoa, bere esperientzia kontatzen zuen, ez da, eta hor oso momentu bereziak euki ditugu, berdin du antsietateari buruz, bulimiari buruz, berdin du, baina suizidioari buruz, beti izate ziren bereziak, eta bueno, asko eskartzen dugu, etorri eta barruak ireki izanan ikusten dut jendeari laguntzeko egiten dugula hori, eta bueno, Bai, eta gai komplikatuak dira, eta egia da, gizartearen joera orokorra izan daiteke, baina bagaudela momentu batean, barruko korapiloiek publiko egiteko komplejo eta bildur gutxiago ditugun garaietan bizi gara, eta hori ona da, hori osasuntsua da denontzat. Bai, sorionez, gauza... Leno esatetziana, guen ezin dia esan, baina zorionez leno esatetziana tabua bezala diana, kanpo ateatzen dira, eta dio, etxien asko daude, etxien, okalen, hementxe bertan, olako historikin, da ondo etorte zaigu, olako gauzak entzutia. Eta guk ere asko ikasi dugu, guk ere asko ikasi dugu. Zer gehiago? Hau ere bai? Azkenengo tokatzen zaizu, eta hauekin nabazu ja hemen zanpatu horrela eskukin, atea zukuan. Eta gero hau, zaborretara. Eta gero zaborreta. Oso ondo, tanik zer? Eta zu, baitu, tipulinai, inberdina, bale? Berdina? Garbitu hemen maia pixkat, oso ondo. Tabla, eta tipulinare bai pusketetan inda sartu. Nik hemen indetena da, ospina sartu, azukria sartu, estilla sartu, eta hori ningoetena da, limoi, azal, guzti hauek juliana moztuta sartu, eta zukuare bai limoiana botako jot barruan. Bale? Oso ondo. Tipulina berde eta guztia, ala berderi gabe? Berde, baitu, berdea untxian txakutziko dugu. Zuri berdea gustatzen zaizu, ez da, maia. Neri? Bai. Tipulina, hitz politia, errima politia da, Tipulina, pertsopako, bai. Jakina, berdina... Zuek etzate, gitarrak ezaten, baina bi pertsole hori okitak edo pertsoma kunbetatzen, Zuk ere asmatuko zen duke, Asmatu bai, eurundoko abotare, bai, nekatziz lama. Ai, ama.
Bueno, eta, bagizue, urtia gaurra di joazela saioa berdina izatea, baina azkenian berrikuntzak ere tortzen dira, ez da? Bai, hoxe. Zer da gehien aldatu dana, lehendabiziko saiotik guain artea dira? Ui, bueno... Nik esango nuke gu. Nik ere hori izan berdin. Hau askotan esan du, baina ni lehenbiziko saioan horrela atera nintzen. Horrela. Zuaitzen morba bezala, eta eskuak mugitzen ditun bakoitzean, sentitzen nintzen zuaitzen morba bezala, eta gero esaten dut, gero zuaitzari adarrak atera zaizkiola, kostuak atera zaizkiola, eta trajea ere, gogoratzen dut, trajea jantzi nuen lehenbiziko egunean, ni ez nik... Mozorrotuta sentitzen. Nik enera man trajea. Trajeak nindera man ni. Vale. Nindera man ni, bai. Ondo esan dut? Bai. Bai, ni adibizonea etorren holanean, baina gu betiko txaketilakin, ez da? Lanean ibile gaitu bezala, hiri trajea jarri eta zea... Gu. Gehienak gu aldatu gara. Gehienak gu aldatu. Gure etxen esaten zuten bezala, astoa trajez jantzita ere, beti asto. Eta bea trajekin, daina zure bai, zeto tore eta makillatuta eta bestia eta hua, eta hori bertso lehiaketeta etxinan, hola guten ez da? Ez. Orain hasiko da, ez? Orain hasiko da. Moda berria, jarriko dugu. Moda berria, eroso. Eroso. Baina, harrigarria da Maialen takoiekin ikustea. Ez dakizue pasilloetan korrika nola egiten duen, abildadea, izugarria. Beharko? Baina zaila izan behar du hori, ez da? Ufa. Bueno. Dana ikastea, ez da? Dana ikasten da. Nik ez dut, oentxe nagoela norbaiteke ezkontza batera konbidatu nahi baldin mana, oentxe nago prest, dantza egiteko, eta minik ez eukitzeko anketan, baina ez da inorrez kontzen. Bai. Dibortzio, eta jungerko gara. Oiek ere batzuk ospatzeko izaten dira. Bai. Gaizki da honean jendia, hobeto bakarrik, hori bai. Bueno, bagoaz, ez da? Bai. Nire mendiat eso estresia marnabil, Oso ondo. Bai, nik enizun ez errezan nahi. Hau kenduko gorpuntxo eta bestean ondo. Gogoratzen dut beste bat, orain momentu umoretxu esari gaela, zapatilla desberdinekin, bi zapatilla desberdinekin ateratako eguna. Hori. Baina nahi gabe? Nahi gabe. Iritsi zen momentua, asteko gutxi faltazen, Hortxe, bo, astera gindua zen da, elkarri begiratuta. Zu konturatu zinen, ez zuk esan zen. Ez dakit. Zapatilla desberdinak. Zapatilla desberdinak? Bai. Ta ja ezin zen ez erregi. Eta, bai. Eta aurrea, Bai, ezen nion inorri ez erresan, alperri zen. Da etzen ez epazet. Alperri zen. Oie egitea problemak. Eta zein zen, disimulatu, o zuen aurrea egun hortan? Batatzea, o... Tarte gankarekin hola itezu da. Ikusi, esan bezala. Baina, hanketara ez digute, zuri ere hanketara ez dizute, askotan begiratzen hemen ez bintzaz. Bueno, ez da. Eta, nio bai, holako goza gertatzen dira, bai. Eta gertatzen jarraitzia, ez da? Hoi gabe izango zan, Bai, hoxe. Batzutan gerriko ere azten zaizu, Xabi? Bai, egia. Gerriko jazte aztu zain, txeten. Gerriko gabe. Importantea da burua ondo edukitea. Eta belarriko txoriak ondo hitz egitea. Belarrian sartuta eramaten duen txoriak. Nik ez belarrian txorikan jarriak, zuek jarritaka zu. Ja, ez daukazu, ez? Nik ez daukazu. Nien beni biltzea horren ara gure zuzendari jaura. Bai. Beste zu berua sartu hori zutan. Beste hau galdetu, hua galdetu. Bai. Biltzea, beste trikimaina batzu bazkau. Beste trikimaina. Asko baina trikimaina bazkau, bai. Eskerrak hor dauden, ez? Bestela. Bestela. Bueno, eta arrakastan sekretua zein da hor. Ui. Humorea. Zuen naturaltasuna eta humoria hori garbi da, baina. Horra arrakastan bate hongoa, ez da? Humorea... Lan askoa hola, jende askoa hola atzean. Bueno, konbentzituta egotea baita ere egiten ari zaren horrekin, ez da? Bai, gustatzea egiten duzuna. Bai. Lankide honak izatea. Hori. Ze egunero ordu asko pasa berritugu elkarrekin feeling esate zaion hori, ez da? Feeling edo... Wine flow. Feeling, flow, rollo... Piliña. Un flow. Hemen ibiltzen gata, guain eske ez da jendeak horrik gaita guten, gara raining. Raining eurila ez. Outfit data, hola. Inventa bite ditut itzanik. Raining. Ondo geratu zaizu. Inventa huez, naztu, lasa, ondo. Ai, ama, bueno, hemen... Ni begiak ere ja pixka triste dauzkat, Bai. Triste, gaurrez, justu gaurrez, pixka bai. Bueno, neharra bota eta ja neharrate parranda. Ikasi izan ditugu bat trukoak, ez negarrez egiteko, baina ez da egitoi mitoak izango dira. Neri iso izan jate betaurrekoekin ez dela gertatzen, baino. Baina behar dia elurretakoak. Eta ez da ez Ego museatzeko. Elurra jarriko du, elur pixka bat. Beti bera, elur pixka bat.
Bueno, lasai. Hemen txeingo deuna da, beitu, ni tempura listoakat, hemen digan arraia pasat, apregitzeko. Hemen ingo deuna da saltxa hau, gio loditu, hartu irin pixkatekin. Entxalada iaia bukatuta dakau, inbiar deuna da gero baitare alinitua prestatu, eta hemen ingo dena da, beitu, esan deun bezala, behin 10 minutu egon da gero, beitu, gorro da, zer ikusten nola... Bai. Zuk ez tezu ikusten, bale. Zuk ikutu, Maialen 1000. saiora iritsia eta negarrez dira. Orduan, pentsa, zer moduzko esperientzia izan da beretzen. Ea da, ura gendu, soberan da ona, eta gero ingo duna zukatu.